DBH-ko bat bekoak eta txalo fuerte bat. Kaixo, gu bat B mailako ikaslea gara, eta gaur bertso emanaldi bat prestatu dugu. Bi taldetan banatu gara, batzuk txikiteroak eta tabernariak dira, eta besteak bertso operazioa. Bakoitzak ezaugarri bat izango dute. Txikiteroak eta tabernariak buruan txapela eramango dute, eta bertso operaziokoek lepoan zapia. Saioaren amaierarako txalometroak ari dugu jakiteko zein talde izan den zuentzat politena. Horretarako, gehien gustatu zaizuen taldeari txaloa gozena bajo, eta besteari hau lago. Eskerrik asko. Tabernaria baldaukazu, gudenontzako ardorik, Andriak ardoik ez zuek hartzen, eta nago nazkaturik. Dagoeneko pasia baitet, eun osua ardo barik. Etxeko Andria usai ezazu, honek ez du usai honi. Ardo zikina omindua dago, eta bagoa zemendik. Ardo zikina omindua dago, eta bagoa zemendik. Zazpi pertsona grabatzen. Beste tabernan ardo mindua eman digute mekauen, eta onera galdezka gatoz ardo honik badagoen. Atera iguzu herri oxar bat, ea itxurazkoa den, ez aldakizu barra honetan ardo honik ateratzen. Ardo minduan ez txarra izan, hau baino hobea baitzen. Ardo minduan ez txarra egon, hau baino hobea baitzen.
dira nahikoa. Esan diegu oso asarre, zela kalitatezkoa. Isil zaitezte edo bestela, jango dezuela astoa. Kategori handikoa, datoz bitalde irabazteko, ta hori da arazoa. Ta bi epaile bat da zorrotza, eta bestia zintzoa. Hemen hasten da, ta adiegon bertso operazioa. Kaixo, nola izena zue? Uxue, Vanessa eta Ane. Nire zarezten? Urnietatik. Zer kantatuko zue? Urnietako keja bat. Hasi. Ugarata kexatzen ez du arroparik, Urnietan ez dago arropa dendarik. Herri honek ez du ez batere gauzonik, asko balio dute ez daukau dirurik. Kaixo, nola itezaren? Nundu izaduzte? Donostitik. Ze kantatuko zuen? Maitasun kanta bat. Bale, hasi. Gelditu ginean, zure etxe aurrian, musu bat eman izun maitia zure Espainian. Espainiak kendu zenun, ta esan zenidan, gure abukatu da maitia eta junintzina. Antxe geratu nintzen, pena-penatua, negarzotikan egon maitia eta akabatua. Baina ez aita xola, ez da berriketa, zu bezalako mutil maitia asko dago eta. Alkaze honelana ez du segurua, ta hitz egiterakoan hitzatu da batua. Honela ez da inode izango ospetsua, kantaritxoa da ez dago beteta mundua. Aurkezleak badauka, halako dizdira, abeslariak berriz dira eta dira. Arretatxu egon naiz beraiei begira, eta nere ustezenak irabazle dira. Txeloak, tabernariak eta txikiten entzan mesera. Eta orain, bertso operazioarentzat. Itxaron pixka bat. Txalometroak adierazi duenez, enpate bat egon da.